Grabatzen ari garen unean gaueko 11ak izateko 2 minutu falta diren honetan Erromak eta Athleticek Erromako Estadio Olimpikoan jokatu duten Europa Ligeko ligaxkako lehen norgehiagokaren analisia egingo dugu. Gogoratuko dugu biek ala biek lehen norgehiagoka zutela Europa Ligeko formatu honetan eta partida bana amaitu da. Azkenerako Dobikek egin du lehen gola 32. Minutuan eta 85. Minutuan berdindu du Aitor Paredesek. Bi talde hauei dagokienez, Erromak aurreko norgehiagoka berdindu egin zuen, barkatu ez, irabazi egin zion Udineseri 3-0, Athleticek berriz Leganesi irabazi zion eta beraz bi taldeak dinamika positiboarekin iritsi dira gaurko norgehiagoka honetara. Beno, 11akoak errepasatuko ditugu. Batetik Erroma Iban Juritzen agindupean honelaxe atera da, Esbilar izan da atepean, hiruko lerroa osatu dute atzealdean, Mantzinik eskuinaldetik, Hermosok ezkeraldetik eta Endikak erdialdean. Apur bat aurreratuago izan da Kristante eta Baldanzi, gero hegaletan Selik eta Angelino, hau da, biak hegaleko jokalariak, baina batez ere oso oso erasokor aritu direnak. Kone izan da apur bat aurreratuago eta Dybala dekin batera, eta gero Artem Dobik ukraniarra izan da goian erreferente nagusia. Ernesto Valverde berriz, 4-3 bateko iko sistemarekin irten da, Julen Agirrezabala izan da atepean, Jurik jokatu du ezkeraldetik, Gorosabelek eskuinaldetik, Paredes eta Bibian izan dira atzealdearen erdialdean, Dani Bibianek batez ere lehenengo zatian sekulako lana egin du Artem Dobiken aurrean, ez ziren batere lan xamurrak, ez ziren batere lan errazak, baina ongi bete ditu beste behin ere gasteiztarrak eta erakutsi du zenolako erdiko atzelaria den. Euskarri bikoitza osatu dute Ruiz de Galarretak eta Beñat Pradosek. Beñat Pradosen lehen zatia ere ikeragarria izan da, iruindarra ia leku guztietan zegoen, Erromako jokalariei gainera oina sartzeko eta ez du bat ere beldurrik eduki eta lehen zati oso ona. Beñat Pradosena erdi puntan izan da Unai Gomez, eskuinaldetik Iñaki Williams, ezkerretik Álvaro Yalo eta goian Gorka Guruza. Eta beno, partida hasieratik Erromak dominatu du, batez ere lehendabiziko minutuetan nahiko berdinduta joan bada ere berehala egin dira baloiaren jabe Erromako jokalaria. Gainera lehengo urtean Athletic zerbaitengandik bereizi bazen beste talde askoren artean, irabazten zituzten duelo horietan izaten zen, baina gaurkoan ez da alakori gertatu. Erromak oso jokalari indartsuak ditu, horrez gain hegaleko bi jokalariak ere oso erasokorrak dira eta horrek baita atzealdeko lerroa ere, hiru erdiko atzelariak ere oso aurrera egotera eramaten du. Ia da Athletic lehendabiziko minutuetan saiatu dela apur bat, batez ere Álvaro Yaloren aldetik, eta gero goian bilatzen zituzten baloiak Iñaki Williamsek bere indarrarekin eta potentziarekin kontrola zitzan, baina etzaio atera, eta minutuak aurrera joan diren enean Erroma geroz eta gehiago dominatu du norgehiagoka. Mehatxatzen ari ziren behin eta berriz, Athletic ezinean ari zen, ezin zuen baloia berreskuratu, ezin zituen bi pase baino gehiago jarraian eman, eta horrek noski Erroma puztu egin du eta 32. Minutuan Angelinok sekulako baloia ipini dio Dobiki, eta Dobikek bakar bakarrik Bibiane kasu honetan, esan dugu lehen zatian zehar Dobikekin sekulako lana egin behar izan du, aurrelari altua da, oso indartsua Dobik, oso oso zaila atzelari batentza defenditzeko. Bibianek ordura arte ongi defenditu du, baina 32. Minutuan erabat bere marka galdu eta Dobikek oso eroso eta gainera buruz duen gaitasunarekin ez du barkatu. Minutu gogorrak ziren horiek Athleticentzat, batez ere Erroma askoz ere gehiago zelako, intentsitate askoz ere handiagoarekin jokatzen ari zen, Athletic ezinean ari zen, eta lehen zatia
Horrelaxe amaitu da, egia da, azkenerako Athleticek aukera garbi xamar bat eduki duela, hor falta baten ostean Álvaro Jalori kanpora joan zaiola, baina horre asko sufritu du, batez ere 20. minututik aurrera, Romak Dobik behin eta berriz bilatu du eta Athletiki Erromari presionatze asko kosta zaio, horrez gain hegaletan, ez, bi hegaleko jokalariek ere Txelikek eta Angelinok sekulako erasokortasuna erakutsi dute, Manu Kone ere beti hortxe zegoen, Cristante eta Baldanzi oso oso indartsu, eta esan bezala asko kostatu zaio. Bigarren zatian berriz gauzak aldatu egin direla esan daiteke, Paulo Dybala izan da Erromako beste jokalaria, hor min hartu du, oso oso parte hartzaile ibili da, ez behar bada areatikan hurbil, baina areat kanpo berak eraman du erabat orkestra zuzendariaren makila, eta alde horretatik Erromari asko eman dio Paulo Dybalak. Bigarren zatiaren hasieran Erromak aldaketa egin behar izan du, kasu honetan Sule atera da Dybalaren ordez, esan dugu Dybalak partida ona egin du, nik uste gainera min hartu duelako molestia batzuengatik aldatu duela Juricek, baina berez partida oso ona jokatu du Paulo Dybalak, ezkerralde horretatik barnerak sartuz behin eta berriz hegaleko jokalariak eta Dobik bilatu nahian, baina egia da esan behar dela Athleticeko jokalariek nahiko ongi eragotzi diotela bere joko hori, edo Erromako entrenatzaileek eskatzen zion hori erosotasunez egin ahal izaten, ez, eta hori noski Athleticeko atzealdearen meritua zalantzarik gabe. Sule atera da, Sule ere parte hartzaile ibili da, askoz ere esan daiteke Dybalak baino askoz ere hegaleratuago hasten zituela jokaldiak, eta gero pixkanaka pixkanaka barneraka sartzen zela, kontua kontu bigarren zatia ere antzeko moduan hasi da, egia da Athleticek beste gorputzaldi batekin hasi duela, lehen zatian oso azkar estutu du Erromak eta horrek Athletic erabat kondenatu egin du, baina bigarren zatia hobeto hasi dute eta aldaketekin etorri dira baita ere partidako aldaketak, batetik Prados eta Jalok utzi dute zelaia, beno, baina Pradosen inguruan gaurkoan hitz onak besterik ez daude, lehenengo zatian ia leku guztietan zegoen, baloia hartzen zuenean ere paseak oso ongi erabakitzen zituen, Athletici sakontasuna ezin izan dio eman Erromako atzealdea irmo ibili delako, baina baloiak lapurtzen eta berreskuratzen eta oso sendo ikusi dugu Prados. Lehengo urtean hasi zen Ernesto Valverderen dinamikan pixkanaka pixkanaka sartzen, baina ja da Euskarri bikoitz horretan Ruiz de Galarretarekin batera finkoetako bada, eta gaurkoan erakutsi du zergatik handen finkoetako bat. Eta bestaldetik Jalo, beno, Jalo hori oraindik ere denbora eman behar zaio, hegaleko jokalaria da, hor ezkerralde horretatik jokatzen du, gaurkoan ez du erasoan aukera handirik izan, Athleticek jarri zaion testu inguruan ere beretzako etzen norgehiagokarik errezena, batez ere hor hegaletikan eta baloi gutxi jokatzen zituelako Athleticek, eta gehiago goitikan Iñaki Williamsen indarra eta potentzia bilatzen zuelako, baina Jalok eduki ditu pare bat jokaldi, baina arrakastarik gabe. Eta Ander Herrera eta Nico Williams irten dira, beno, Ander Herrerak hor beste norabide bat eman dio Athletic noski zelai erdian, freskoago zegoen Prados baino, horrek noski Athletici aurrera egitera eraman behar zion derrigorrez, galtzen ari baitzen, eta Nico Williamsek gaurkoan esango nuke beste rol ezberdin bat hartu duela, erdiratuago bezala jokatu du atera denean, eta nik uste edo eman didan sentsazioagatik behintzat oraindik ez dago ehuneko ehunean jokatzeko, egia da gaur jokatu duela, bere ohiko izkin egite batzuk ere egin ditu, aurkariak kanboratu ditu bere abiaduraren bitartez, baina beste partida batzuetan baino erdiratuago ikusi dugu jokatzen, eta hainbatean nik uste
ba, beno, ez zegoela ehuneko ehunean, behar bada bere bertsi horik onena emateko, eta hori zelaian nabaritu da. Hala ere, hemen aldaketa hauekin Athletic asko aldatu da, beste dinamika batean sartu da Ernesto Valverderen taldea 63. minutuan Baldanzi kendu eta Pisili atera, Baldanzi ere lehen zatian oso jokalari garrantzitsua izan da, Erromaren intentsitate horren ondorioetako bat egin batean Baldantziren sendotasuna izan da, baloia hartzen zuenean ere oso azkar mugitzen zuen erabaki hortasun handiarekin, erritmo handia sartu dio Erromak norgehiagokari batez ere lehen zatian, eta Baldantzi izan da horren ondorioetako bat. Hala ere, hemen jada Athletic pixkanaka pixkanaka baloiaren jabetza edukitzen ari zen, Erromak pixka bat uko egin dio baloiari, eta hori Athleticek Erromaren zelaian gehiago jokatu eta pixkanaka pixkanaka mehatxatzen joateko baliatu du. 69. minutuan Gorosabelek eta Unai Gomezek utzi dute partida, beno, Andoni Gorosabelek partida ona egin du, hor bere hegaletikan eta ez ditu Erromak eraso asko egin, berak ere gaurkoan ez du behar bada lehen zatian batez ere nahi hainako altuerarekin jolastu, nahi hainako sakontasunarekin jolastu, erasokorrago jokatuko zuen noski ziur berak, baina testu inguruak ez du horrela utzi. Eta Unai Gomez, ba gaurkoan, beno, ez du fin-fin ikusi, ez du oso parte hartzaile ikusi, egia da baloia hartzen zuenean, taldeari norabidea eta eman diola, baina hor eduki du aukera bat, atera jaurti duena eta atezaina geratu diona, baina orokorrean ez dugu ikusi, ez da asko agertu, behar bada etzen partidarik errazena, berarentzako ere, baina Oihan Sanzeten lesio hori tarteko eta Valverdek bere aldeko apustua egin du. Eta bere ordez Alex Berenguer atera da, Berenguer hor hegalean sartu da apur bat, jokalari oso abila, behar bada ez Niko eta Iñaki bezain azkarra, baina abila beti batez ere baloi geldian eta baloi oso onak jartzen dituena, eta hortxe aldatu da partida egin batean. Gero 70. minutuan Erromarentzat ere lehen zatian oso garrantzitsua izan den jokalari batek, kasu honetan Txelikek zelaia utzi behar izan du eta Albu Abdulhamid atera da. Txeliken lehen zatia ere ikeragarria izan da, Angelino eta Txelikek behin eta berriz mehatxatu dituzte hegal horretatik Juri eta Gorosabel, zelaiaren hiru laurdenetara iristeko sekulako erraztasuna eduki dute, horrez gain erdirak eta asko ipini dizkiote dobiki, behar bada asko ez arrakasta handiarekin, baina ez hori bakarrik, alboko lerroa eta bilatzeko sekulako erraztasuna erakutsi du, eta horre jada amore eman du, baina lehen zatian sekulako erritmoarekin jokatu du Txelikek ere. Abdulhamid atera da, hor apur bat Erromak esan daiteke, Nico Williamsi eta Iñakiri zulo gehiago utzi dizkiela, eta 80. minutuan iritsi da Athletic behin eta berriz mehatxatzen ari zen, eta korner baten ostean Dani, ez barkatu, 80. minutuan aldaketa etorri da. Dani Bibianek min hartu du, esan dugu Dani Bibianen partida oso ona izan da, batez ere lehen zatian. Ez dugu esango ikeragarria, baina oso ona bai. Hor gero akats hori egin du, baina Dobik bikain kontrolatu du eta erakutsi du zen nolako erdiko atzelaria den. Eta Unai Nuñezek baden aldatu du, izan ere, 85. minutuan jada Dobikek eta Konek partidan zehar mehatxu handienak izan diren jokalariek, behar bada zelaia utzi dute, Konek hor Dobik eta Dybalaren artean jokatu du, baloia aurrera eramaterako garaian eta sakontasuna bilatzerako garaian protagonistetako bat izan da Erroman, eta Dobiken inguruan zer esan ez, Erromaren erreferente nagusia izan da beste behin ere, baloia asko beregana iristen ziren, duena altuerarekin eta duen indarrarekin baloia babesteko eta baloia kentzeko oso jokalari zaila da, eta Shomurodov eta Paredes atera dira, beno, hauek atera direnean, ez dute ezer handitarako aukerarik izan, egia da hor Shomurodovek eduki duela aukera bat,
Baina kontuan kontu 85. minutuan korner baten ostean Unai Nuñez iritsi zaio bigarren zutoinera, Unai Nuñez erdira bota du eta Aitor Paredesek Erromako hainbat jokalari gainean zituela bere indarra eta goitikan duen gaitasuna baliatuz gola egin du eta Atletikentzat urrezko puntua eskuratu du Erroman, esan bezala behar bada Atletikek geratzen diren edo Europa Ligen lehen fasean dauden 8 partidetatik behar bada zaienean edo izen gehien duen aurkariaren aurka. Hauxe beraz esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango duzue, bitartan ongi izan, agur!